Bermeoko udalasoka Euskoiorralitzaren eta Elikaren sasoiko elikagaiak aukeratu zu irabazle kanpainara gehitu da. Beraselek Bermeoko udalasok elkarteak jakinarazi duenez, kanpaina honen helburua herritarrek euren osasuna eta ongizatea elikaduraren bidez zaintzea da. Asokako postuetan hiero sasoiko fruta barazki eta arrain bat sustatuko da herritarrek elikagai horien propietateak ezagutzeko eta modu osasuntsu eta seguruan prestatzen ikasteko helburuarekin. Sasoiko elikagaien fitxak banatuko dira propietate osasuntsu elikagarri eta gastronomikoi buruzko informaziorekin gure sasoiko produktuei buruzko informazio interesgarria emango dela eta gainera errezeta gozo eta osasuntzuak ere eskainiko direla azaldu dute. Udal joatea eta sasoiko elika haien bilduma egitea da helburua. Bermeoko udalak, plazako sorua egokitu du, gogoratu eta erdiko argizuloa kendu du, irudi berria ematen dio honek eta aldiberean ezetasunak zaieztuko dira. Proiektu honen, Bidez, bezeroen eta saltzaileen behar izanak kontutan hartuz, asokak espazio irabazi du muikortasuna asko betu da eta erakargarriagoa eta erosoagoa bihurtu da udalaren hitzetan.